eta burujabetza politiko eta ekonomikoa eskatzen dugu ere, lan harreman esparru propio bat edukitzeko. Hemen lan egiten dugu, hemen erabaki nahi dugu. Gaur egun, estatu mailan indarrean dagoen ereduak albideratzen ditu laminaziones arregirekin gertatu dena adibidez. Multinazional baten interes ekonomikoak eta soilik interes ekonomikoei lehentasuna eman eta krisiaren aitzakiarekin hainbat langile kaleratzea. Estatuko hauteskundeak, Juan Roséiek, Espainiako patronaleko buruak esan zuen, PP, PSE eta PNV-ren programak bide honean zihoaztela. Zer nahi dau esan Espainiako patronaleko buruak esaten dauenien, bide honean doazenien. Herri baten borondateari bi modutara aldeako erantzun. Demokraziatik, galdeketatik, atzo bertan Edimburgok eta Londresek alkarren artean lortu dabe akordioa independentziari buruzko galdeketan zer galdetu. Hori da bide bat, bide demokratikoa. Eta beste bidea inposizioa eta ukazioa da. Espainian egunero erakusten dozkuen bidea edo modua. Madrileri argi eta ozen esaten deutzogu. Ez diegu utziko gure herriaren etorkizunari ateak izten. Eta argi eta garbi, etorkizuneko aukera bakarra, bideragarria dan bakarra, independentziarena da. Europan eta munduan estatu libre bat eraikitzea da.